Kaixo txoriene, del tika del. Gaur, esan del pita del. Bai. Errezeta honekin lotuta. Claro, bai. Hau da, tika masala. Hau da, tika, India... Hola segabiz. Bai, gainera hori gidoian ezaben jartzen, Eta jolen. Bai, bueno. Gaur tika masala ingou, errezeta indiar bat oiazkoekin oso ospetsua dana, da han asko jaten dana. Han baino gehiago, erresuma batuan egin hori izan barratzut, ez? Gehiago da erresuma batuko, baina, bueno, handik ekarriko zuten, ez? Bai, handik ekarri zabien espeziatik Bangladesh eta Indiatik eta Pakistanitik, bueno, erresuma batuan, han asmatu zaben, errezeta hau. Eta orduan, hau ingou gaur, Miramonen. Kontakotzu zelan? Venga. Lehen da bizi, ingou arroza gero lagungarri bezala joango dana. Gero, oiazko papara laukitan moztuko eta gopor baten jogurtakin, berakatz txikituakin, jengibriakin eta espeziekin nahaziko. Jogurta eta limoizu gabe bai botako tzau, berriz nahazi, gero kasola baten oiazkoak kozinauko, kasola berian gurina, olibaoliak tipula erregozi berakatzakin, jengibriakin, gero espeziekin, tomatiakin, esnia eta oiazkoakin 10 minutuz zu motelian eta bukatzeko zerbitzatuko arrozakin. Osagai, bueno, ez dakit gutxi edo izango dien, baina, pausos joango gara. Batzuk, bai. Eta ostirala bakizu espezia kontuekin da Madeirako postrerekin bukatu genuen, eta astelena horrela azten du, niko espeziatuta ere bai. Hori da. Hau, bakizue, oiazkoakin egin gau, aldo zue bai, edozein aragikin egin, gero egosketa kontuak hor joengo die jolasten, eta nik bai ikusiot otarrenxakin eta itxendana. Orduan, lehengo otarrenxakin itxeko, lehengo inbiko zan marinatu, oi asko egin bidogun bezala, eta gero kozinatu barik saltzian bota. Eta kozinatu barik saltzian bota 5 minututan edo, baina saltzia oinarrixa berdina izango zen, hau da, tipula, berakatza, jogurta, tomatia, espeziak, da holan. Eta oso goxua geratzen. Bai, hau izango zen azkenean, arkumearekin ere egiten dute baita, barazkiekin ere egiten da, eta, ez genukeena ikusiko ero, originala ero izango bazan, hinduak tartean egongo baziran, beikiakin, ez? Beikia ez zuten erabiliko, zebakizu indian behiak ez dituztela jaten, baina horren inguruan gero hitz egingo du. Eta errezeta hau dator, India Britaina erretik, ez? Azkenean hor da, egungo Pakistan, Bangladesh eta India hartzen dutena, ez? Eta izango zen, pixkat, hango imigratzaile gero Inglaterran sortutako errezeta bat, hori bai, esaten dara, teorian... Nik pentsatu da, erresuma batuko saporiak eta hori da. Errespetatuz, edo, bakixelako guztain bijakela. Hori da... Eta pikantia kenduz, pila bat. Bai. Ez da, zu indian hon, azaude, patri. Eta han, zu gino zaipatu duzu. Hango pikante maila gurea baino altuxagoa. Altu dagoa da eta desberdina da. Zuk hemen batetik 10era, hemen 10rekua dana, oso pikantia dana, han izango da 4 bat edo. Orduan, pentsau, hango 10, hemengo ospitxadera joan zaitxez mesedez. Eta nik pentsatu dut, hori, Txinan eta pasatzen zan bezala, han joaten bazara, eta ez da, hau, arroza 3 gutizitara da, ez da, inungo jatetxetan hori da, gero, Europara etorri da olako, asmakizun bat. Bai, zerbait, ez, beraien kulturan adierazgarri izango zan zerbait, beraien espezia batzuk eta sartuz, azkenian, jengibrea, gero hemen daukau kurria eta horrek sartu, baina, pixkat, europeatua, ez? Hori da. Denen gustua pixkat eiki aldera, ez? Ez dakit, nik hemen, gero, ez, hau prestatzen egon izenean, esan du, Euskal Herriko zerbait hemendik kanpora, gian inberko genuke gustatzeko ero, ez dakit, baratxuri gutxiagokin ero. Ez dakit, nik, ez dakit hemendik kanpo, baratxuri aldexente jaten da, baina bai esaten da guk baratxuri sapore asko ematen dugula, jaki ematen digula, orduan, ez dakit. Bai, moldak eta nik pentsatzen dela, bazkenian, ez dakit. Zu imagineu, estatu batutara soiezela, esatu duzu, Euskal jatetxe bat zabaldu biot. Da ze jarriko zinu Euskal jatetxe horretan. Igual, ez da hemengoa oikua, baina jarriko zinu ez dakit. Ez dakit zei, diazabal, gazta saltxakin, eta gero Gernikako pipero gainin, da gero ez dakit zer da. Ez dakit. Agian indarko zen, ez? Horre, esaten dana beti klasiko hori esaten dutena, atzerritarrei, atzera pixatiten dietena da, txipiroiak saltzan tinta beltzean, ez? Agian tinta marroia egin da igual, tinta gutxixio bota,
eta marroia ikusten badute, pentsatuko dute agian horrelako haragi saltzan bat eramango ete duen, eta igual errezago izango da saltzen. Igual bai. Ez dakit, patata tortilla beha gaian, geixa hau egin da barrutik eraman barko zan, txuleta bat, bueno, nik hori ezautu dut, ni egon da nago, Pakeira bereten hotel batean lanean, bai. Eta euskal sukaldaritza egiten genuen, gure sukaldari burua hemen Donostiko neska bat zan, Mireia, eta nahi, hori eskatzen zioten, hoteletik eta euskal sukaldaritzako menua geneukan. Bai. Eta hemen arkume txuleta geneuzkan, txuleta, pikillo piperrak eta oso, eta txuleta nik bigarrenetan haragitan egoen. Nik txuleta egiten nuen gure gustura. Ia beti bueltan etortzen zen. Bai, Gehiago baina aldozo! Eta haragi oso ona geneukan, Bueno, ni pentsatu sukaldari xabazara, azkenean moldatu izarela bai. Bai, nik gaina esaten nien, gaina zerbitzarei galdetu, ze puntutan da, bai. Nahi dute, bere puntuan ero gutxi egin da, eta nik jartzen nien bere puntuan, baina antza bere puntua gutxi egin aldera da gure oso egina. Bueno, puntuena bebai, pikantia esa parte, espeziekin dator. Ze, han joaten zarenean, espezia pila bat botatzen dutzie, eta biko jaraka da eskusa balda. Ona etorten zarenean, edo hemen, errezeta indiarrak eta kosinatzen ditugunean, kurria da olako espeziak botatzen jake, baina igual apurtxo bat gutxi hau. Orduan, hau, oiaskua marinatzeko, zeingo dugu, oiaskua, olako mokadutxotan moztu, eta ointxe ingo, marinatu. Marinatu zerekin, lehengo. Jengibria freskua, eta berakatza. Eta gero kontako zuet ze espezia, baina honek, hau, birrinduta. Jengibria, badakizue, freskua izan leikela, edo hautsian bebai erabili leikela. Niri gertatzen ez dakizuri pasatzen gatzun zigor, erosten dutela, frutaren datara eta noienean, azkenean, pixura erosin eike, beraz, olako satitxo txiki batekin nik badaukaia kurri batentzako. Eta 30 zentimotan. Eta 30 zentimotan, baina gero supermerkatuta eta joaten banaz, saltzen dabe olako erretilu haundixetan, da igual daukotzu olako 4-5 zati haundi. Orduan, horrek gero, zetan erabili. Ze, gero igual kurri itxen oso, igual, ez dakit, nik etxien behintzat, 2 hilabetetik behin, edo ez da holan astero jaten dugun gauza bat. Orduan, jengibriak ez dagoen ezain beste irauten, nik itxotena gero infusiotan hartu. Infusiotan ondo juten da, berotu egiten dute. Ostiralean egin genuen, boludumelean ere, guk hautza sartu genuen. Freskoa sartu, bebai. Eta bebai, izostu inalda bestela. Eta beste bat inaldana da, ikasten ospinetan prestatu. Olako, esaten da, inkurtidoak sushira. Beitu. Bai, sushira. Ze jengibrea beti jendeak ez lotzen du, egia da espezie moduan, hainbat eta hainbat prestaketetan, kurrian tartean dago. Kurriak berez, bakizue kurria ez dakizunentzako, espezie nahasketa bada, eta tartean, dauka kurkuma, jengibrea, eta beste espezie ezberdina, hor jengibrea dauka. Eta, ez dakizera esan nahi nintzen da, junin zaitzen zantua. Hortik egan. Jengibrea, sushia, ospinak. Hori da, jendeak uste duela bakarrik erabiltzea, aragiei erolako gauzak ontzeko. Ero ensalada bati bota ospin olioa egin izan dugu hemen, egin izan ditugu esne gaina arrotua txantillia egin dugu jengibrearekin. Aukera ezberdina du, baina jendeak ez aio inoz etortzen burura sushian, eta sushian jengibrearen lana, ez da, inoiz juten bazarete, jatetxe japoniar batetara, erosten baduzu, saltzen dituzte olako bandejatxoak, sushi prestatuarekin, beti horre etortzen dira 3 sobre. Sojana, gero beste bat washabia, pikante berde hori, sustrai hori, eta gero etortzen da beste bat, olako normalen transparentea izaten dela, eta izaten dira, la roxa kolorekoa. La roxa kolorekoa eta izaten dira simurtuak eta aukitzen dau xaboi usai bat olan, eta gero jendeak itzen daula jan, da hori da, haua garbitzeko sushi bat eta bestian artean. Hori da. Mosten bidezu momentutxo bat zigor, errezeta asaltzeko orduan, hemen sartu dugu, jengibria eta berakatza. Lehenengo inbiot, espeziak gehitxu, da holan jaba, asaltze itxut, eta hemen haukau, hau kurria edo garam masala. Hemen hautza patri ero pastako bebai erabili alda, ez? Bai, azkenean marinatzeko da, beraz, nahi dozuna erabili. Gero kurkuma, gero jarrikotza bebai kuminoa eta piperautxa, jogurra eta limoizukua. Eta honekin, gero sartu zeike 2 ordu oskailuan. Edo 4, edo 5. Guk gaur, ingo bolako marinatu askar bat, eta ingo 5 minututan. Baina jakin deizuela,
hori ba, askoz be, ba, bueno, sartzen bozue denbora gehiago oskailuan, baukiko dau zapore askoz be sakonagoa. Bai. Eta lehen Patrizian esaten, espeziekin kontuz, hasieran guk hemen erabiltzen badugu bat, bueno, espasa eta espezietan edo espaitxizuen normalean erabiltzen etxian, hasi laurden bat botatzen. Zegia da, pasatu eskero askotan ez da, bat, handia botako dio, hobeto. Ez, hobeto ez, estropeatu alduzu errezeta, eta agian fuertegia geratzen da. Hori, ez dakiz zuri pasatzen gatzun da gatzakin moruan. Gatza apurtxo bat botata ondo, da gero gehiago jarri zeikie. Baina gatza asko jarten bozu, hori akatsa dau. Orduan gutxinaka joten sari gaitzen eta listo. Hori, jengibre eta zaungan esaten, hori, erabiltzen dena da, ahoa garbitzeko zerbait, orduan iten duena da, hori, enkurtitua, erospinetakoak iten dizuna da hori jan, eta aurreko sushiaren saborea garbitu iten dizu, eta prestatzen du ahoa urrengo sushi mota ezberdina jateko. Bukatzeko errezeta honen inguruan, bueno, hor 2001 erresuma batuko kanpo-harremenetako ministroak izan zuen, errezeta hau dela Plater Nacional Britainiar moduan izendatu zuen. Gauza, bitxi bat kontakotzu. Ze bakitzu barikuan egon gila berbaitzen Eurovisionen inguruan. Eta, aurten oindala aste pare batzu ja, egon nintzen erresuma batuan. Eta, bitxixa izan zen zean, turpila baten nitxon, hori, friturra, ez dakizeren turra. Eta joeten ginen da gero, Sabienen eskiai da galdetu zatzagun da. Ze jatetxe gomendatzen dozkuzu, Hemengo zerbait ez bertakoa. Jaten joeteko, daurrengo egunien beste batei. Hirurak jatetxe indiar bat gomendatzen dut dudane, baina, zuk imaginatzen zu norbait Durangora etorri edo, Donostira edo Bilbora edo Gasteizera, o Iruñara da, bai, etorri zaitxez eta hemen dago hori. Arresi gorria, oso ondo jaten da hor, gero daukagu panda berdea, bai, bikain jaten dana, eta hor dago beste bat, deitzen dela dragoi egalaria. Berez, esaten badaue hango platera dara, bitu, sinisten dutzut, ze benetan esaten dutzut, han mundu osua jaten zagoela. Baina, esan dakoa, Inglaterran, holako, hau da, Inglaterran jaten Indiako... Bai. Eta ondo jandezua? Bikain, benetan. Bai. Oso eta zer zeta izan dira, indiakoak, ero mix? Ez, eguneko un indiarra. Bai. Eta oso goxua. Zu Indian egon zinenean bezala, baina erresuma batuan. Oso ondo. Bai. Oso. Bai, benetan. Gero pizza, fish and chipsak, eta holako... Hori Italia egongo zinen moduan. Fish and chip jantzen duen. Eta? Fish and chips jan nauen. Ondo, nik nahi dut holan hemen daukogun... Ez dakit bakaiago holan arrautzetik pasata... Hau zela esaten da, erromatarera da. Bai, arrautzetik pasata. Hori, arrautzetik pasata. Nik nahi dut holan, baina, gu Irlandan egon minenean egia esan, nik beti ez, baneukan gogua, uartetara juteko, eta, guk Irlandara juteko gero izan duen ez da berdina, baina, eta dastatzeko, plater hori zenbat aldiz entzun izan duen, erresuma batura ero jendea jonda, fish and chip, eta azkenean fish and chip da, arrautze estatuta, eta patata frigituak. Eta jan genuen, portua zeukan herri batean, da esan oso goxua jan genuen. Oso ona, kalidadea, arraia esan izostua, arraia freskua zan, eta patata frigitua eta zizkioten ez poltzakoa. Patata frigitua. Benetan zuritxutakoa, erregozita pixal lehengo, eta ero golpeko fuertea demanda. Orduan nik eratu nintzen zan, baina, ohikoena ez da izango hori, ez, Patriz? Ez, nik joan nintzen gainera leku batera, zaukara sari bat, best fish and chips in the city, ez dakizer, eta horra joan ginen da, ona zauen, baina, nik aukeran, hori, nahi dotarraina, beste modu baten. Baina, gaurkoan, oiaskoa, tika masala, erara. Orduan, hemen txein gau, lagungarri moruan joengo dan arroza. Betarako, arroza betikoa, olixua, berakatza apurtxo bat, gero jarriko arroza eta ura. Eta bitartian, joengo gara oiaskoa erregosten. Horretarako, hementxe, ze botako, ez bakarrik olixua, baizik eta bebai. Gurin apurtxo bat. Angia erabiliko zutela, ez? Angia erabiltzen da bebai. Gia, ez dakizu nintzako da, Indian daukaten olako gurin bat, hemen erabili izan dugu, egin izan dugu, klarifikatua, esaten dana da, peldu gurina, gaineko aparrak endu, azpian geratzen den urak endu, eta bakarrik izango zen koipia bakarrik.
Garbi-garbia. Indian daukie orako plater bat, hau tikka masala esan dugu erresuma batuko bertsioa izango zala. Eta Indian erabiltzen den, hango errezetan oinarrituta dauen platera, da butter chicken. Hau da, oiaskua gurinakin. Horregatxik erabiltzen da gurina bebai platera goiteko. Berez, gurina urtua, olixuakin nahaztuko. Hau ere, leguneko bolo dumelaken. Honi, Patri, badago bertziorik, gu jogurra eta esnea bota behar diozu, koko esnearekin indan zer egongo da, Koko esnea, bai, baina betxu, koko esnea, hemen erabiltzen dugun gauza bada, holan, oiaskoa kurri erara eta itxeko, baina Indian bakarrik hegoaldian erabiltzen da. Ze hegoaldian dau, bueno... Tropikalagoa izango zen, eta ez? Bai, baina bestela, snackizak erabiltzen dituzte, Bai. Eta lehenko gunean irakurri nauen, zuetani eskauz horretagako, zeia bikotia daukagu oindala ja aspaldi, baina bueno, lagunen bateiola komentatzeko, irakurri nauen artikulu bat, eta jendiak ligatzeko itxen zauen errezeta ospetsuena zala, oiaskoa kurri erara, zera gauza bat olan, exotikua da, ez dakiz zer. Baina, ligatzeko nun? Ligatzeko, igual, basabiz norbertzekin. Nahi dut esan, hemen Euskal Herrian, ez bintzat? Bai. Osa, soiz, da hemengo... aktore bati galdetzen zotzien. Zein da zure olako plater bat geixen itxen dozuna? Da berak esaten zauen. Nik ligatzeko beti, lan neska batekin etxera konbidatu da ez dakizer, nik beti eitxen dut oiaskoa kurriera da. Orduan, badakizue, juten bazate zuen lagun batekin etxera, eta oiaskoa kurriera baldin bauka, kontuz. Kontuz ibili. Zuekin ligatzeko asmotan dabil. Hor geratzen da, oiaskoa kurri usaiakin, txak. Bueno, arroza. Hemen jarriko egosten. Hemen zegaten dago. Egertzen bada, hori da, norbait agertzen bada, etxian olako taper batekin. Eta hola, oiaskua kurrieratak hartu eta izarak aldatu. Ez bada. Kaltzontzioak eta kuleru. Kaltzontzioak eta jaso. Hori nire lagun baten emazteak esaten zuen. Bere bikotea, esan, kasetaria. Eta, hone, baserria zeukaten, da zaizer, jendea, beti bere esenarrak hartzen zen, jendearekin, lagunak, eta etxia, baserri politia eta ez da erakustea. Ezin dut, nik hemen kuleroi kanpuan izan, ez, beti agertzen zain norbaitekin. Irekitzen dut adia, eta hor betxo hemen daukau gure hori, eta kuleruakan bizta-biztan da, kantxontzioa bestianak eta, ja esan, agenda jarri zion, bete beharra, eta bizitak noiz dauden, karo, ez da itxura holan eta. Hori gut telebistako magia da ezagutzen dugu, baina hor, ETV binda agertzen direnean bai, Baskos por el mundo daune programek eta da, doi ezela igual norbaitzen etxera. Eta dana txukun agarri poli-polita. Gainera, agertzen dira, sorpresa moruna agertzen dira, timbria joda. Hombre, batxo, kaixo! Hemen kristo mikrofonua jarrita da! Hombre! Ze ilusioa, zuzein zara! Patrizia! Kaixo, Patrizia! Hai! Tetxia garbi oin. Aurreko egunean, niozor belauniko gara garbitzen da. Bakigu ez zaretela garbiak, baina... Etxia norbera gustora egoteko. Eta, norbait... Hombre, zikina ez, mesedez. Zikina ez. Baina gauzak bere norberaren ordenean baldin badaude, Eta norbera gauzan nun dauden eta kontrolatzen baituta, bakoitza bere txia nahi duen haiti dauk. Hori da, holaxe, nahikoa. Bai. Hemen joango gara oiaskua kosinatzen, gutxinaka, eta igual etorriko gara, hau kosinatuta dauenean, eta hemen... Ezin do jarritu itzai denik? Bale. Minututxo bat. Oiaskua egin dau, eta ointxe beste zartagin baten, bebai, gurina eta olixuekin, eingo saltzia. Lehen esan dutzutena, saltza hau izan lehikela beste edozer aragindako, edo tarrenxka batzundako, jendeak beba itxen dau arraina kurri erara, eta saltzia oinarrixan izango zen berdina. Orduan, hori ligatzeko ona dana. Jendeak itxen dauena. Orduan. Baina, kontutan izan da, ligatu behar duzunakin indioa bada, hau da, indiako indioa, Elena Aitorrek esaten zian lumaduna ez, oiek, hor nasketa bat, egon zan duela 600 urte erolan, da naztu inziren, Horrek ez. Horrek ez, besteakin, behikia ezin duzue jarri, ze behiak sakratuak dira India. Eta hortara ni joan. Ze ondo lotu dudan, Bai ez, gauza bat.
Una maravilla. Bueno, kontua, hori zenbat aldiz, ez, telebistan ere ikusi izan dugu irudi hori, eta zuk bizitu izan duzu, ez? Bai. Behiak aske dabiltzala, herrietan eta kalean. Kaleko txakurrak izango bazien moruan. Bai. Kalean bizi diren animalizak eta hemen usuak bazien Bai. moruan. Baina, eta behi hori sakratuak baino ez dakit zer baina, zer jaten dute behi hori? Jaten ematen diete? Ze hiriburuetan bizi diren behi horiek? Batzuk koitxauak eta oso argaltxo dauz. Jaten daue batzuk, jaten daue zaborra. Kalin aurkitzen da bena. Bai, Orduan batzuk, jendiek emoten dutzie, baina, asko, hori, dauena. Bakizu. Bueno, behiak indian amalurra, ugalkortasuna, natura, eta aberastasuna simbolizatzen dute. Bai. Eta, bueno, esan dagoa, erabiltzen direna beraie gaina azkenean, indian lehen eta gaur egun oraindik garrantzitsue diren bost osai ematen dizki, ez? Esnea, gurina... Bost? Bost? Bai. Esnea. Gurina? Jogurta, Bai. txixa eta ximaurra. Txixa. Desinfektatzeko, erabiltzen zen, oso garrantzitsua zen lain. Eta ximaurra? Eta ximaurra zu egiteko. Beitu. Beraien hori, gameluekin daiten da, basamortuan da bai, hor bizi direnak, egurrik ez dago zu egiteko. Orduan zeiten dute, animalien gorotzak hartu, lehortzen utzi, eta ero horrekin hori izaten da, beraien esan dezagun, konbustioa, ero zua iteko eretzera. Eta Indian, hortako erabiltzen zan, eta horreinik toki batzuetan, suposatzen dut, erabiltzen dela baita ximaurra zua iteko. Bostia. Bai, nik hori, ximaurrana banekien, enekien txixarena. Txixa erabiltzen dutela, garbitzo desinfektatzeko moduan. Benetan enagixela eta... Bai. Eta orduan, familiek izatea, behi bat izatea oso garrantzitsua da. Eta garai batean, suposatzen dut, aragiaz jateana, sakratua dielako, eta, behi bat mantentziak, nahizuelako izan ez, izatea beti esnekiak eta hori. Baina, gure baserrian beti behi bat geneukan bakarrik, eta hori izan, esnea gure nire aikik eta mama bizizien baratzetik, Merkatu Bilbao eta juten ziren, da Bilbon merkatuen saltzen zuten. Eta behi bat geneukan etxerako esnea emateko, baina gero urtero txal bat izaten genuen, behi horrekin. Eta txal hori gero hiltzen zen, eta haragi aukiteko. Orduan, ez dakit mantendu alda behia eta txalak izan, eta, beraiek suposatzen dut ez dituztela hiltzen, hori gehien bate, ez? Hinduak, gaina hor esan behar da, ez? Ze hor erlijio ezberdina daude, Indian, orduan, hinduak bentsat ez dituzte behia jaten, beste bai. Bai, eta hori gainera, kulturala da, ez hori da esaten den bezala, Indian barazki jale pila badauz, edo Indian 80% barazki jalia da, edo ez dabe behia jaten. Hori bai, belauna ez diz belaunaldi, aldatzen da, da nik ezagutze ditut nire adineko indiako jende asko, han bizi dela, eta, ara gisa jaten da bela, behia ez jakela pentsatzen sakratua, baina hori hemen bezala, nik kulturalki gauzia aldatzen doia bai. Ni lagun arabiarra pila bat ditut, eta bere, ni arabiarra naiz, baina nire naiz musulmana. Ez dute erlijio musulmana jarraitzen, ez dute ramadana egiten, noizean garagardo bat eraten dut, txerrikia jaten ditut, eta horrek ez du esan nahi, zetanok egia da, ikusten badugu arabiar bat, edo Marokoa, edozein herrialde arabiarreko norbait, beti identifikatzen du, ez musulmana izan behar duela, ramadana egin behar duela, txerrikirik ez duela jaten, da alkoholik ez duela eraten. Ez da gutxo ere, gu bezala, hemen badaude, han ere gertatzen da, erlijioarekin, jenteak erota, jarraitzaile gutxiago ero dituenak, eta batzuk esaten dute, bai sinisten dutela zerbait ero jainkoa dagoela ero hori, baina gero ez dutela jarraitzen, eguneko egunean, rama ero beraien erlijio musulmana. Bai, hementxe, jarri dugu, tipula eta horixoa zaukan sartaginean, berakatza, jengibria eta tipula. Gero, gehitxu dugu, tomatia eta esnegaina biharrian zan hau lurrundutako esnia, baina esnegaia bebai jarri zeike, edo jogurta lehen jarri dugun bezala, ez? Eta tropikala nahi izan ezkero, koko esnia, ez? Tropikala nahi izan ezkero, hori da, koko esnia. Bai, han gainera bitxia da, ze argazki bat erakutziko zut, zauen, soizen Indiako hegoaldian, eta etxietan zaukien holan jardinean, holako koko pila bat, zabalik,
eta hor lehortzen eguzkixakin. Eta orduan, gero horrekin itxen zaben, hango esnia. Baina guk hemen ezagutzen dugun koko esnia da, olako potokua eta lodixa. Bai. Hangua da oso likidua. Zeitzen dabe, holan, koko birrinduakin, lehortutakoakin eta urakin da olako eta esne antzerako birrindu bat. egiten dute urakin. Bai, baina bai, askoz be likidua da. Orduan, sartakin honetan, zebotako espezia geixau. Eta azkenean, oilaskoa marinatzeko erabili dugun espeziaekin, eingo, kurkuma. Antiinflamatzaile oso ona. Bai. Saltzen dituzte, gaur egun, nik etxean hartzen ditudan, nik antiinflamatzailea hartu behar dudanean zerbait, ez dut, ohikoak hemen ezautzen dituzenak ez, nik kurkumanak hartzen ditu batzuk etxean. Kurria edo garan masala, hau da, nahasketa bat, espezia desberdinak ditsuenak. Tartean, jengibrea eta kurkuma. Bai, eta kuminoa. Gero, kuminoa bebai, apurtxo bat gehiago botako zau. Eta hau Anindian eta Erresuma Batuan ez daukie, baina piperautxa. Piperautxa ketua hau erabiltzen duguna. Eta honakin gogoratu, plater osasuntxua badala azkenean, espeziak, garai batean espeziak eta hemen aipatu izan du behin baino betan. Espeziak, bai, baziren zapore emateko, beste zapore batzuk estaltzeko, baina baita erabiltzen ziren, medikuntzan beti erabili izan di espeziak, ez? Bakoitzak onura batzu dauzka, digestiori laguntzen diote, odolan, nola da, zirkulaziorako laguntzen dute, gauza askotarako, ez? Orduan, esan dezagun, zaporetsu bat izateaz gain, osasuntxua bada. Eta hemen sartu ditugun osagaiak, igual harin-harinak ez die, nabil gurinataz da, olixotaz berbaitzen, baina harina bai, enleike, azkenean gutxi hau botata. Nik bai gomendatzen dudala, olako errezeta bat iten duzunean gero, gukin dugun moduan, ez? Lagungarri moduan, arroz bat, pasta bat, olako zereal bat, platera betetzeaz gain, saltza honekin egia esan, ondo etortzen dara. Zoragarria dira. Berdin da, daukazuela harta beltza, harta txikia, ez dakit, hor poto etxean sobre bat erosi zenuena kinoa, egun batenako inspirazio momentu batean. Erabili, eta saltza honekin azkenean, ikusiko duzu, ze ondo geratzen den, edozein, zereal. Han aukeran eta ematen daui, ez? Eskatzen dozunean olako plater bat saltza esko daukana, ematen dutzu daukeran, ogixa edo arroza. Danek zadoz, segatik aukeratu, ez? Bixak bai. Ogia badukate oitura jatekoan? Honek, ogia lauak dienak, honek, nan deitzen den ogi bat, eta orduan nan alda izan, olako ogi lau bat gurinakin eta itxen dana, eta alda joan bakarrik, edo betegarrixakin. Orduan da gaztaz betegarrixak, gaztaz beteta, edo berakatzakin, edo jengibriakin. Baina, eta laguntzeko lan horrekin? Eta laguntzeko, olako satitxo bat hartu, eta koiara bat izango bezan moruan, ogixakin jan. Eta arrozakin baino gehiago behitxu, eske ogi horrekin dago, ingo txorienen, baten. Arroza, guk etxean dano daukagu. Lasai, arrozakin ere pikain geratzen dala. Jaten bodozue noizpaitz, ikusiko zue koloria olakua dala, laranja kolore bizi hau daukala, berez, platea prest. Ontxe, jendiak ze botatzotza ontxe? Zer? Martorria. Guk martorria ez daukagu da, hau ingo apurtxo bat xuabi haua. Ez dut zau pikanterik bota. Espeziak bai gutxi. Eta martorrixa biharrean jarriko perrexila. Bakitzu, martorrixak badaukala heiter pila bat. Zer da heiter? Jendiak gorroto dau. Martorrixa batzuk pentsatzen daue, saporia dela xaboian antzekua. Eta, nik ezagutzat pila bat jende. Ezagola martorrixa gustatzen orduan. Martorrixa biharrean, perrexilak emangotza ikutu fresko bat. Eta saporia, igual ez da hain... Nik aurratu du, Patri, eta hemen oin bertan dagoen sabore festarekin, martorria bat gehiago izango zen, eta nuke esango besteak estaliko zituenik, ero gaienduko zenik, jendeari atzera ingo zionik. Ikutu bat emango dio, baina hemen, esaten dana, honek zaporea pila bat dauka, eta martorria baldin badukazue, bota, errezena, perresila izatea. Perresila, gaur egun dano lortzen dugulako. Hori da, orduan, perrexi apurtxo batekin eta arroz apur batekin aldamenean, listo. Bako golako plater politx bat laguntzeko?
Bai, ongo da. Ze koloretakoa nahi du berorrek. Daukago argixagoa, ilunagoa, koloretakoa. Iluna igual, Txuria, gero gorrizka gainean, katillo batean nahi du hori jarri berorrek eta holan plom. Ez, oinarritxan jarrikot. Oso ondo. Betu. Hau joango da. Holan. Hementxe, oe moduan. Bai. Oinarri moduan da. Hau. Ez da txurixa izango ja. Zointxe gehitxuko zau, koiatxo bat holan laranja gorri hau. Zointxe... Hemen gotzau kolore apurtxo bat gehiago, ez? Patri, betxo, nik sekula olako gauza bai, postre moduan, zer da holan oikoa indian? Badago postre bat esan dago? Boa, hau hemen indiakoa da. Gaztanbera. Bai? Bai. Eta nola jartzen dute bai? Zer da inbiozuzuk? Katxo handeo gutxo, ez dau? Ez dakizu holan baten Bai, pila bat, hau. Mango lasia. Ah? Olako irabiatu badaukie, mangoakin, jogurtakin, nik uste txorien egin dagoela? Bai, egin dagoen. Bai? Bai, egin dagoen. Ontxe, gure platera. Nintzen goratzen. Prest. Hementxe, perrexi aputxo bat. Eta gure oiaskoa tika masala erara. Prest. Ontxe, jateko ordua. Taperrian gordetzeko ordua bai, hau. Gero etxera eroeteko afaltzeko. Julen nahi deituko diot. Ez jozu dituz hemen nik uste dut bolondresak badauzkagula gaur. Hemen dana hartzea garrantzitsu, ez? Pixkat arroza, pixkat... Hori da. Denetatik apurtxo bat. Sua, Oso ondo. Oso goxoa. Eta ontxe biu, postretxo bat. Zein izango da postretxoa? Ez, hau da sarrerako moduan. Honen aurretik jungo zana? Orain txorienen. Ba, esan dakoa, nik sarrerako moduko bat ingo dut, olako ogitxi gorki batzuk ingo ditut, gaztanbera eta tapenadearekin. Egon eiz, pentsatzen, ez dia botako genio, baina, tapenadea tartean egon da, ez dut ez. Pentsatzen postre bat inbizinula, baina sarrerako inbizu. Sarrerako. Era, tapenadea uneko deun, tapenadea bat beste izango, ze, pipermin botako diot, eta tapenadea piperminik ez du izaten, baina nik olako, ikutu pixkat bisitasun puntu bat emango dio. Baina, errez ingo du. Lehenengo hartu eta tapenadea iteko berritu osai guztia txiki mostuko ditu. Oliba, pipermina, kaparrak, baratxuria eta antxoak. Perresila ere txiki mostu, danan hasi, limoizuku pixkatekin eta oliba olio txorrotadon batekin, ogia frijitu olio pixkatetan eta jarriko du oinarrian tapenadea eta ero gaztanbera pixka bat, eta listo. Erreza. Izango da pixkat, fuertia hona tapenadea badauka zapore holan. Bai, potentetxua badauka. Potentetxua. Eta nik uste dut hor gaztanberak ingo du, pixkat lehundu ingo du, krematzasun puntu emango dio, eta ikusten duzu, errezeta, erreza, ez daukala inungo komplikazioik. Nik txikitu labana egin ingo du, baina hau egin aldozu, olako robot batean sartu eta txiki moztu. Bai, nik normalian, tapenadia egin dugu nien txorienen, aldozue EITB nahiaran ikusi. Egin dugu sasoi honetan, gainera, denboraldi honetan, egin dugu 2 aldiz. 2 aldiz, egin dugu, bai. Orduan, bisak egin ditugu, birrintzen. Bai. Beraz, zuek hori etxien guro zuena. Tapenade dator Proventzatik, bai, Frantziatik, eta tapena hitzak nahi dago esan kaparrak. Hori da. Orduan, hortik dator, baina gero gehitxu zien olibak. Olibak ez ziren hasieratik erabiltzen, baina, gero gehitxu ziren. Eta Proventzako jatetxe baten sortu zen, hau deitzen zen, Le Maison Doré. Le Maison? Le Maison Doré, Marseillan. Eta, gaur egun ja, oliba berdiak, oliba beltzak, eta askotarik... Edo mixa. Edo mixa gaur, zigorek ingo dauen, bezala. Eta hau, esan dakoa, pateantzeko bat ero izango zen berez, ez? Pateantzeko bat ikena, baina hain alduzu baita horrela. Labanarekin txiki inda danak, osai guztiak txikitu, eta ero bildu, dana nahaztu. Bitu, hau da hau. Hau inoiz da gertatu. Ero zitut olibak ezurgabekoak eta ezurra dauka. Txan. Hau, juten manaiz holanten dara fakturarekin eta esaten badut bat atea zaidala. Igual egon bai. 2,50 € itzuli mesedez. Molestian gatik. Ez lasai.
Bueno, ba hori, esan dagoa. Eta nik, bueno, ba ikutu berezi moduan, ba gure hemengo pipermin batzuk ospinetan botako diot, horrekin, bueno, ba emango dio golako ikutu pikante bat eta azido puntu bat, eta kalterik ez dio nahi. Eta hogitxi gorki esan dagoa. Frijitu ingo ditut, olio pixkatekin, baina nahi izan ezkero, labean erolako, bueno, ez duguna, beti labea esaten dugu, baina etxean gehieno badaukagu. Ogia txigortzeko gailu bat, horriko saltzeko erabiltzen duguna. Nik ez daukat hau sartzekoa. Zelango dago, gainean jartzen da? Bai, gainean, olako... Solako resistentzi bat berotzen dana. Hori, txarra da, buelta eman bihotzazulako. Bai. Adibidez, olako moldeko ogia itxen bozu, bueltia eman bijako. Claro. Baina, olako baten bebai aldozu, goraztak, kroasanak eta bestelako bageto gitxak eta holan sartu da, nik gustot hobeto geratzen dira. Bai, besteak... Baina, nik hori nire guztua da. Bai, besteak izaten dute, horrek, olako gainean, olako bi alambre jartzen dinak, eta hor, kroasana, olako jarri aldi, baina iten dira berotu. Hori da, nire txigortu ez dira iten. Estu egisa die da oso zikinak, gero garbitzeko pentsagat saiak, baina bueno, zuek aukeratu nahi dozuna, eta hori, tapena dia, niri gustatzen gat pate moduan, geixau. Baina ez dut sekula probau, artisau eran, baina badago olako beste pate bat, Proventzatik hurbil Italian, Genova aldian, baina pesto deitzen jako. Akizu pestua bebai, horti datoren pate badala, normalian, egin dugu hemen pila bat, eta normalien pastakin jaten da. Hau, hori, mokadutxo bezala jaten daulan koiariakin, arrainakin laguntzeko, aragixakin laguntzeko, edo gaur jango dugun moruan, holan, sarrera bezala, ogia purtxo batekin, eta gaztanberakin, ez da? Nik, betxo, pentsatzen ibilena izela. Ensaladia, betxo, gaur, etxian asmoa deneukan, ensaladia errusiarra egiteko, eta pare bako jaraka da, hau sobratzen baldin bada gaur, uste tapena de bota berrizkio dela. Zer, azkenean bada euska baita, ez? Guk errusiarren ensaladan erabiltzen ditugun hainbat osagai, antxoak botal zaizkio ensaladiai, olibak beti, nire etxien bentsat olibak beti botatzen dizkiot, eta piperminak kalterik ez dibiko, umi ez diet esango zer daukan, da esango dut, eta pixka pikatu egiten du. Txarra dau. Egia da, engantzatzen hasi dira, gure txikiak, pikantea, lehonek garri zuten lehonetik olako txoixo bat, eta berotu egiten zuen, baina, pikau egiten du, arra. Baina badazpada barrura. Eta, bueno, nik uste dut oitxura kontu izango da, ez? Puntua, noski, ez? Agian, Patrik gustatzen zaino moduan pikante puntu hori, baina dano dugu bere puntua, baina gure txikiak pikantea onartzen dute, eta ikusi dut neurrian gustatzen zaila. Eta bueno, aukeran bebai badau pipermina jartzeko aukeria, baina batzuk saltzen dabe pipermina batzuk saltzea itxuste pikante barik dienak. Bai. Honek, Ibarrakuak segun zeintzuk bateatzen zaizkizu. Baina ez dizeten oso pikantia bez. Honen nira mana diet, honen pikau egiten da. Lagun. Hoi beste gauza bada. Nik hor usten du. Eta, bueno, bakizue, bestela hasiak eta espaitu erabiltzen, gutxio pikatzen dutela, baina, bueno, nik... Eta gaztanbera ekarri oso, gaztanbera, gazia, ekarri oso ketua, ekarri oso, zein ekarri oso, zelau mota dauz. Bai, nik eneki, nik gaztanbera, ketua? Oin, aipatu dozula pikantia, ze badau bat, pikantia deitzen dela, rikota eskanta, beste bat, laberatua. Rikota, ez? Rikota, baina gaztanbera. Baina guk hemen Euskal Herrian dagoen gaztanberak ez da ketua izaten. Hemen ez dago. Ez, hemen izaten da gazixa. Baina, bueno, rikota bai gaztanbera da, Bai. Beste herrialde batekoa, baina prozesua da... Berdina. Da, gazta ondoren, olako ondakinekin ataratzen den gazura, hori, horrekin itxen den gazta berezi bat. Orduan gazta freskua da, eta bai, gazixa, hemen normalean gatzakin jartzen dugu. Bai, ez da gazia, gatz puntua dauka, gero hori botaldi osue gainetik, bueno, nik etxean egia da, gozaltzeko eta gaztanbera desente erabiltzen dut, eta egiten duena ogitxi gorki bat, gaztanbera gainean jartzen diot, eta ero estia botatzen diot, o marmelada bat. Eta hori gozaltzeko fenomeno geratzen da. Eta hori niri, bueno, nik lehen hartzen nuen hau Burgoseko gaztero, gazta freskoa esaten dena, gozaltzeko, eta, bueno, korrika desente biltzen ditzenien, nolako dietista batek jarri zidan, gaztanberak sekoipe gutxia doga, gazta baino. Bitu. Orduan, bueno, alde hortatik
proteina, esan dezagun, proteina iturri interesgarria da, eta koipe gutxi daukanez, eta beste aukera bat, ba, bueno, ez da egite, horre barazki jalea direnak, bueno, ovo lakteo vegetariarrak ero esaten dana, ba, horiek, bueno, ba, gaztain barakin, ba, proteina sarrera interesgarria Bai, ez daukate. proteina lortzeko Bai. iturri ona. Bueno, kaparrak, bakizue kaparrak erosten ditugu, eta etxean izaten ditugu olako errezetan baten erabiltzen dugu, eta ba, hoxe, gero espauzu etxean, ba, olako tapenada bat egiten. Gehi usti botako. Ez dakit, tartar bat, olakoetan bakarrik erabiltzen ditugu olako normalean, ez? Baina, bueno, oskailuan ondo gordeta eta holan tapiaekin, horrek irauten dau. Bai, ez da izaten gauza normalean, gero, ez da hemengo txorixoakin da gertatzen, hola, juten dela murrizten. Guk hor, kaparrak gure oskailuan denbora luze zegoten di eta gure lantaldeak kasurik ez di egiten. Bale, perresila, nik ere pixkat hartuko dut. Pare bako jaraka da erolan, gutxi gora era. Eta gero, ogixa izango da, eta ero ogia... txigortu, frigitxu, Frigitxu, no, behitu, ja, olioa jarriko dut berotzen. Eta olio pixkaten frigituta. Ez da izango txigortuta, frigituta. Ni frigitu puntua gustatzen zait, eta olio desentetan frigituta, bai, olioa zurgatzen dut hori, baina zeko oso geratzen dan. Bai. Eskaraien basauen leku bat, ze, bueno, ontxe, gero, ogitik, akordanoaz, pintxo tabernatan eta ataratzen dauen ogixa. Ba, Eta hori normalien txigortuta joaten da, baina ez da frigituta joaten. Algortan badagoelako taberna bat, ataratzen dagoela, ogixa frigituta. Horan, perretxiko tortilla batekin, eta horixa frigituta gainetik, eta hori dau, super goxua. Eta, gero, eskaraien niri gustatzen gaten leku batera joetera gozaltzera, ze hor ataratzen zaue, holako horixa tostadak, gero marmeladakin eta gurinakin jatekoak edo tomatiakin, eta horixa itxezen apurtxo bat frigitu. Osea, tostada bat, ez zauen jarten holako... Honek ez, ogixa txigortzeko gaiu horreitan. Nik uste dut itxen zara sartakinean, eta naiz eta golixo asko ez eruen, zaukan puntu hori, ogi frigitxuen moruan, da horrek. Beste gauza bada. Ez dauka zerikusirik. Ez. Bueno, ogia hola, luzetara moztuko dugu, ukiteko olako ogi txigorki tamaino politikoak. Eta hau, frigitzen dugu gara. Ja, olioa beroa dago. Eta oin hau, bakarri falta zaiguna, ontzea, ontzea gatzarekin, piperbeltzarekin, eta olio txorrota da on batekin. Hartu, tak, zitriko bat botako dio, ospina nahi izan ezkero ospina bota, ni zitriko puntu bat gustatzen zait. Eta gatza eta piperbeltza zaitik. Koiara bat pasatzen bai ezu, Patri? Pasokotzu bai. Eta esan dakoa, krematxu geratuko da, eskenean badauka oliben koipia, baina ez da geratzen olan pate bat bezala likidua, askoz be artizaua olan mokadutxuak dastatzeko eta. Pintxoa betxean eintzazu, dastatu egunen batean, eta ikusiko zu. Bai, erdixan elkarbanatzeko da, entxaladatxo bat izango basan moruan, ondo bai. Bakarriko lan? Bai. Ogi gainean nik aukeran. Ez, baina holan, bai, jartzeko mai erdixan holan beste gauza desberdinekin, manipetzetot ondo beharko zara. Indian bezala, Hori da. Hau, jarri horrela katilu batean, eta ogiak initen duten moduan hartu. Ogia, holan, guk taluak iningo beneko hartu, talua holan pixkat, bildu da. Eta hori egongo zen zure euskal jatetxian. Bai, berzio hau sartuko nuke. Hori da. Bale, orduan, platertxo bat, hauxe bera. Hau, itzaldu ingo dut. Eta orduan, oso erresa, ogia fregituta. Hau, hemen utziko dut, bere-beroarekin egiten. Eta orain, gure sasi tapenade. Sasi tapenade, ez tapenadia, baina... Bueno, piperra. Berzio. Horrela gainean pixkat. Bueno, itxon, nukan gaztan bera jarri bihat. Besteko jera bat atzaten badia zu, Patri? Eta gotu txikixa, ondixa... Txikitsua, igual. Ingo golan, handi bat ingo golan friki moduan. Kenel bat ingo dio baina. Kenel bat ingo dio.
Gero, aguan sartzeko moruan egongo da? Ez. Pasatzen da. Beste galdera? Gero lan, ez, gero Beste kamara galdera? aurrian agartu jaten da... Otxuta gauza, baina... Claro, saiatuko naiz finagoa egiten. Hola xe, ondo dago. Bitxu. Hori, bai, hauan sartzeko gai izan gara? Bai. Bueno, momentu batean, ikusi duzue, astelena erki hasi dugu, lehen platera. Eta, a ber, Patrik eta biok hemen zuen aurrean esan dugu, oso gozoa. Baina lantalde guztiak gero atzetik, bueno, taperrena lehen bromaten esan du Patrik, baina Julen gisa joi, esaio geratu, zer. Orduan zezatu honekin beteko gara da gero emango zau Julen joi askoa? Geratu alda zerbait joi askoa. Eta hemen dauzkazue ogitxi horkiak, gaztan berakin eta tapenadearekin. Itali? Arriti moztuko dugu bat. Bai. Bai, argazkinako beste. Bauko zu pingan nio esok edo? Ni bai. Nik ez. Ni oso txarro, ez da. Bo. Brutala. Oso ondo, frutala dago, benetan gozua. Eskerrik asko lagunok horrego tearen, eta guri aguanteatzearen, niko meritu dauka. Agur.